cierra las puertas, bien sean del Congreso de los Diputados, bien sea del Tribunal Constitucional, pues... Euskal Identitate nazionala errespetatu ezkero hortu zarrek dio laguntzeko pres daudela. Beti ere Euskal Herritarren erabakitzeko eskubidea eta askatasuna errespetatu ezkero. Baina ez gabe, Madrilek ez esaten badio estatus politiko berri horri, Kongresuak eta auzitegi konstituzionalak askatasun hori ukatzen badute, eaiotak borrokatu egingo duela esan du.